Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Como todos los años, vamos a proceder a la entrega de premios de los carteles premiados. Primer premio Lehenengo saria, Jaione Mariñarena Farea, con el cartel titulado A tope con las fiestas.
Ahora los 4 premiados sacarán una foto. Orain lausariduna kargazki bat aterako dute. Una foto los cuatro. Sal, que os ponéis una foto los cuatro. ¿Cogéis con el premio? Con el premio y las premiadas. Horrela ongi. Ahora con los repartidores. La entrega de premios se da por finalizada y ahora se procederá al reconocimiento del personal jubilado de este año, por si os queréis quedar o lo que prefiráis. De ellas, María Luisa Catena Elvas. El ayuntamiento también reconoce a Joaquín Moreno Rosón y Francisco Javier gracias al emeterio que hoy no han podido acudir. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, muchas gracias a todos y todas y felices fiestas bai zoriontsuak. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.